Gaude Oion, rekonozimiento egiten ultra trail serietako, Iruña, Gasteiz Iruña egiteko, eta satatzen karrera egunean. Bueno, ibiltzea tramo askotan, martxa askotan egiten, da gaur ikustetik iloera honetik honen nuen ezautzen, beti ugartetik nio naiz, eta hortik segure joan, da nolako iloera zen ikustetik. Jetxira sandonatotik ezautzen ditut, baina iloera guen nuen ezautzen. Egia esan, uste baino errezago zen. Errezago da, pixka malda dazka, baina eta ondo. Egite ditugu beste ultra batzuk eta ditugu eta pixka aldatzetik. Ja batzuk beti berdina eziteatik eta aldatzetik. Milakoa egin ditugu ja 4 aldiz, eta kanpora jungia batzutan da. Ja, hauek ezautzen ditugu. Bukatzea. Bilbokoa ez non bukatu, arazo eukin dituen tripako arazoak eta ez dituen bukatu, eta bukatzea. Gorra. Oso malda hondiak, korputzaenak oso ondo, katarroak inda nintzen aurreko hastian, da kontuatu nintzen, nintzale jotzen, eta hoxe. Bai. Importantea jakitia non zauden, nola zoaz, da ze falta zaizun, da importantia da.